saioan, gu Lukiek taldeko partekideak gara, eta 6. proba egingo dugu. Hemen gaude nire super Ramamarekin, eta, bueno, nolak ziren gabonak lehen eta orain buruz hitz egingo dugu. Lehengo galdera da, ze gabonak ziren zuretzako bereziagoak? Niretzat orain. Esan behar dut, lehen izan zirela lar edo oso txikia. Ze familien bakarrik egiten esan. Ez ebez gehiago. Afaldu pititxu bet. Eta zer egiten zenute? Guzti batu, eta gero afaldu bakarrik. Lehenengo abestuten esan, ator. Jentea kanpoan lantzian baino goten esan, eta haren gogoaraz, eukiten genuen hori abestutxu hori, eta gero afalduten genuen, normal. Eta zer jaten zen duten? Bueno, lehenengo izaten zen, igual sopatxu bat, edo etzeko gauza beti hori guazak, gero txitxarroa, gero egoten zen intxusalza, egoten ziren sagarrak edo etzeko gauza, gaztaina bebai, eta ez gara gero. Eta festarik zegoen herrian edo, dantzarik edo? Etzean bakarrik. Etzean, haitu, baserrikoak iten zoren etzean urten barik. Bai, herrian egoten ziren pixu batzuk, eta egoten zen jentia eskanpoka behi desteuneukin baserrinik. Eta harek iten zoren jaia. Jaten ziren nire bai ganaz, gero, handitxo izena zenean, joan dira, horrengo zuto batera, eta niten zure jantzan, eta bestu, horrengo botella aniseko agaz, nizten mona da agaz, horrenten zen kollari agaz eta benga, bestu eta jantzan. Horrenten zure behetze, baserritan apenas. Esan egon musikerik eta... Eta misarik zegoen? Ez, gobean ez. Beste egunean. Eta nolakoak, orain, gaur egun konparatuz, zer pentsatzen duzu gaurko gabonei buruz? Bueno, jente asko biziko duz, barruti, bai, niretzat hobeto dire lehen, nik egiten duzen, ez ostelako, jaio dela Jesus. Eta esan dezaten da, antxinekoa, beti, ez zebe pentsa barik, geu pentsa barik. Bai, orain, ikasi dut, eta hori bizitu dutaz, barrutik. Sinesten duzulako. Sinesten duzulako, ja. Horren bai, sinesten dut bai, inok ez dut esan. Bai, hori, iten dutaz, barrutik, hobeto. Netzat hori hobeto da. Eta afariak orain nolakoak dira? Bueno, usu bat esan behar dut. Nik ez dut esaten inok ez dut lehenko hon, nire bezala, jente asko ingo deu, sinesmenetik, bizi. Bai, jente asko da niretzat orain, txarrena da, inguna fantasi guztiak adu. Bere inguruan. Bere inguruan. Atziak apaindu asko, lar. Bai, baina ez dutela sinesten. Sinistu barik. Bueno, esaten da ez, gauzaga, edo urte berria, normala da itea, jolastu eta abestu eta jaia egin. Bai, ebestiak direz, iten dezenak sinismena bakarrik direz. Bakarrik ez, bai, dira. Bai. Jente esaten du, abonona, eta zer da abonona? Abonona egune da, izik zaila da, abonona. Esan hori kenduzkero, beste nahi egiten da, oso jaia handiagoa, apaitu dira zentzeak, iten dira sopariak, afalkutzen da trizer, eta ez dizien bet. Janari gehiago. Bueno. Lehen no egiten gendun, ze, esan ez egoten egunero, egitxo jaten gendun. Eta tripera kominek eta umeak egiten zeren asko, Gaurko gauzetan zer ezaizu gustatzen? Hori zizan dutena, fantasie. Ez dela benetan barrutik ez da izaten. Horrez du gure esan, ez da egon behar posik eta, jentea goten da posik, artifizial. Honek gauratan izan da ona, eta izan da simpatiko, eta lo gauza. Eta hori da, a la fuerza ez da zerradaz.
la puerta da impuesto. Ez da egia. Baina, hona izan bazara urte osoan, ez bakarrik gaur, eta... Horregatik dinot, ze horako duzia da, niretzat horregatik mortzen. Bai. Ez talako egi, Eta opari buruz ez bentsatzen duzu. lar dizela, lartxo. Oparik izin bedure barrukoak. Bo, bakutsak alde buena. Kartatxu bet, zer, moskondi bat, honako gose bai, lar, oin, hainbeste opari, hainbeste diru. Gentia dau oso lar oin, entzizu. Zeran dau, gentia bihar barik eta lar txanto. Eta lehiotik bat dira ez guztiek, lehiotik. Hori lar da. Ubiak ez dira apresio beste egiten. Ze, hainbeste gauzi dut izkoiz bat, hendu papela, hendu papela, eta Bai, bezu. Eta gaur egungo Gabonetako misara joaten zara? Ez, gaueko ez da goten herrietan, ez da joaten jendia. Asautxu dau, etzea, eta jenera egiten du jentia etzean. Eta espagoaz guztiek, bakizua pasatan, oin ez da hori errepuntia. Eta espagoaz guztiek zera niongo gara, etxi etzean eta bestia iban, ezin gara iban. Itxitu, ez gara ere eskiztu egiten bez, ez da joaten jendia. Gaten ziren mozkortuta. Hori besta eusea bia dala. Orduan, konklusioz, ematen du lehengo Gabonak zirela pobreagoak, oraingoa. Pobreagoa bai, eta barrukoak, jente haudesea, familia. Bai, baina fiestan Bai, joaten dira... jaten da, bueno, ez da beneria txampaia da, Así que nik ez dakit, nik biziotaz biek. Lotu denaz, ongoagaz. Bai, dekentela ja, zenbeturteko daz? 79. Entzixo, nik gara horregatik biek. Bai, erdi bipidetaz eta txauak izin dira. Zide, jaitxu di hau, ikusten jaia. Eta jaitxu di hau da, ekizan. Bai, ez oingo beste superfizial. Bueno, eskerrik asko. ¿No dicen de usted? Bai. Bueno, oye, así te supero. Hitz egin du, gehiago. Ez. Bueno, eskerrik asko. Como urte berri, hori.